Abentura pentsetan dut jakingo dozuela zer dan, aisialdi esparruan gazteen artean alduntze linguistikoa sustatzeko adibide edarra, bai? Eta bertan eukiko dugu Euskara Abenturako kideak, Alaitz Elizburbera koordinatzailea dugu eta magisteritzan ikasketaduna, Jon Zarate Euskara irakaslea eta bai, etorten ondo ikusi da gidazan, Jon Zarate berela eukiko dugu hemen bebai, Euskara irakaslea dana eta 2008tik igestik Euskara Abenturan parte hartzen dauena, eta azkenik Aitor Salaberria, biologia ikasitakoa, zuek ZBP ikusi aldo zue hor zenbate informazio, UEUko naturzientzietako sailburuetako bat, eta Euskara Abentura egitasmoko antolatzaile eta lesoko hainbat elkarte eta esparrutako eragilea bera dugu. Eta hizkuntza ekologian arreta berezia ipini dauena. Euskara Abentura espedizioan amentsideko guz, egunon, sartu tranquil. Eta aurkeztu duko dozkuen ponentzia, Euskara Abentura espedizioa gazteen hizkuntza kontzientziatik mudantzetara pausoz pauso. Pentsetan dut eureke askoz behobeto egingo da gila, eta nik esan dodan moduan, Euskararen gazteengan hizkuntza ohituretan eragiteko oinezko espedizioa da Euskara Abentura, eta urtero Euskal Herriko 7 lurraldetako, naiz diasporako 15-17 urte bitarteko 125 gazte hartzen dabez, eta eroan Euskal Geografia, Kultura eta Historia lagun artean ezagutzera. Amengoak neupe lehiduelko neukez, baina seguru zuek askoz behobeto kontauko dozuela. Zegoena da berbea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, egunon, Aitor, Jon eta Alaitz, Euskara Abentura elkartetik. Eta, guk gaurkoan gazten hizkuntza kontzientziatik mudantzetara pausoz pauso izenburupean, gure 4 urteko ikerlanaren ondinorakoen berri emango dizuegu, eta era berean nahi duguna da baita ere, proiektuak benetan gaztengan duen eragin hori ere gaur hemen mai gaineratu. Horretarako eta guztiok pizka bat kokatzeko, Euskara Abentura zer den azalduko dizuegu laburki, bai. Eta ikerketa soziolinguistikoak egiteko zergaitik den benetan testuingurua proposa ere, argitu nahiko genuke gaur guk hemen. Hasteko Euskara Abentura espedizioa lehen da bizi 2018an Euskara Abentura elkarteak abiatu zuen proiektu bat da. Proiektu honetan 15 eta 17 urte bitarteko gazteek hartzen dute parte, hilabete batez irauten dago espedizioak, eta Euskal Herriko probintzia guztietako gazteak zein diasporakoak elkartzen ditugu espedizioan. Euskal Herria zeharkatzeaz gain, askotariko tailerrak, dinamikak eta disiplina ezberdinetako euskal erreferenteak ere izaten ditugu espedizioan, beti ere euskaratik eta euskaraz. Eta, gure helburua da gazteen garapen soziala ere eta, garapen pertsonalaran bultzatze hori ematea euskaratik beti ere, ez? Gero dagoeneko, pantailan ikusi dezakezuen moduan, 7 urte igaro dira 2018an Euskara Abentura abiatu zenetik, eta 7 urte horietatik 6 izan dira burutu ditugun edizioak edo, Euskara Abentura espedizioak. Ikusi dezakezue, 727 gazte parte hartzaile izan direla dagoeneko Euskara Abentura proiektuaren parte, eta, Euskara Abentura, fargatu, nago pizka bat urduri. Orduan, nola sortu zen egitasmo hau? Egitasmo hau, 2017an, Euskara Abentura elkarteko kideak direnek, ikusi zuten benetan behar bat zegoela ez, Euskararen etorkizunari dagokionez, eta, Euskararen etorkizunaz arduratuta, benetan, onerako eta Euskararen erabileran alderako egingo zuen proiektu bat, falta zela, ez? Gauzak horrela, proiektu hau diseinatzen hasi ziren, forma ematen hasi ziren, eta helburu batzu finkatu zituzten, ez? Lehenengo eta behin, eta helburu zentrala edo ardatza dena, eta da, gazten euskararen erabileran benetan eragin bat egitea, eta horri bultzatzo bat ematea, ez? Guk beste hitz batzuk erabiltzen ditugu hau esateko, eta badibidez guk esaten duguna da, euskararen aldeko hizkuntza mudantzetan, bultzatzo hori ematea gaztei, ez? Eta beti ere aisialdi gidatutik, eta gune linguistikoki zainduen bidez. Hala ere, helburu edo ardatzau izan da ere, beste helburu batzuk ere baditugu Euskara Abentura elkartetik, eta hemen ikusi dezakezu ezen hauek dira,
Euskal Herri osoa zeharkatzen dugunez, hilabete batez, lurralde guztietatik igarotzen garenez, Euskal Herriaren ondare historiko, natural eta kulturala ere partekatzen dugu gazteekin, eta horren ezagupenean ere lanketa bat egiten dugu. Era berean, gazte euskaltzaleen saretzea ere bermatu nahi dugu Euskara Abentura elkartetik, eta gerora ere etorkizuneko proiektu eta alakoak beraien eskuetan egongo direlako, ez? Eta, azkenik, balore osasuntzu eta justuen transmisioa ere balbidetzen dugu proiektutik. Azkenean, hilabete baten, eta 4 orduz dabiltza elkarrekin, empatia, parekidetasuna eta antzeko baloreak ere mahai gaineratzen dira, eta, lantzen ditugu. Orain bai, hasiko gara pizkat gaian sartzen, eta gaur etorri gara ona, 2021 batean, abiatu genuen ikerketa soziolinguistikoaren inguruan hitz egitera, ez? Eta guk izendatu genuen Euskara Abentura, Euskararen erabileran eragiten izenburua, eta martxan jarri genuen, ez? Ikerketa hau. Ikerlan honetan, Euskara Abentura egitasmoak gazten Euskararen erabilerari eta haien hizkuntzarekiko atzekimenduari egiten dion ekarpena eta ekarpen hori nola eta zein modutan egiten den aztertzen da ikerlan honetan. Eta, ikerlan honetan, aipatu beharra dago, Euskara Abenturak soziolinguistika klusterarekin, EHUrekin, eta, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako sailburu ordetzarekin batera egin duela, eta hizkuntza mudantza gerta daitezen, beharrezko baldintza batzuk eskaintzen ditugula ikerlan honetan. Hizkuntza mudantza prozesuak azkartzeko, frogatu izan dugu urtea guzti hauetan, Euskara Abentura baldintza sozial ideal batzuk eskaintzen dituela, eta, dagoeneko entzun diazue pare bat aldiz hizkuntza mudantza hitza. Hizkuntza mudantza hitza esaten dugunean, edo kontzeptu honi erreferentzia egiten diogunean, esan nahi duguna da, hizkuntza bat ikastetik edo barneratzetik erabilerara emateko jauzi hori, ez? Eta gehiago luzatu barik, Joni emango diotitza, eta aurrera. Hasi ginen eskuartean generaman ekimen honetan zer ari ginen egiten eta nola egiten ari ginen ebaluatzeko prozesuen falta ikusten genuen, ez? Eta, batez ere, hizkuntza ohituretan eragiten ari ginen, edo zenbateraino ari ginen eragiten jakin nahi genuen. Eta, hobetzekotan, beharrezkoa genuen ebaluazio bat egitea, ez? Eta Euskara Abentura urtero formula bera eginez errepikatzen den ekimena izanik, albidetzen zigun, nolabait, ikerketa longitudinal bat egitea, ez? Bestalde batetik, hezkuntza ez formalean aritzen garenok, argi eta garbi daukagu, aisialdia giltzarri dela gazteen hizkuntza ohituretan eragiteko, ez? Eta 2018 eta 2019ko lehenengo bi espedizio horietan, intuizio bat edo bageneukan hor susmo bat ari ginela eragiten, baina esan bezala, ziurtatu behar genuen zenbateraino, ez? Ari ginen eragiten, eta beraz, neurtu egin behar genuen. Bai kuantitatiboki, zein kualitatiboki, ez? Eta horretarako, hizkuntza arduradunaren figura edo papera funtsezkoa izan zen. Hemendik Izaro Arrutiri eta Irati Fernandezi besarkada bana, beraiek aritu ziren hortan, eta beraiek diseinatu, koordinatu eta gidatu zuten ikerketa hau. Bide lagunen laguntza izan genuen, alaitzek aipatu ditulen soziolinguistika klusterra, Foru Aldundietako kideak, eta bestalde batetik, lantaldea bera, ez? Lantaldeari formazio bat eman genion, lantaldea formatu genuen, eta gero ikerketa hortan, egunerokotasunean, espedizioan bertan, parte hartu zuen, begiraleek parte hartu zuten, ez? Eta, hemen, hizkuntza mudantza bezalako gizarte fenomeno baten aberaztasun eta konplexutasun hori aztertzeko, argi genuen,
ikerketa tresnen kombinazioa behar genuela, ez? Ba, alde batetik, erabilera neurtu genuen klusterraren metodologiari jarraituz, beraien aplikazioaren moldaketa txiki bat eginez, utzi ziguten, eta lortu genuen hori egitea, bestalde batetik, galdetegiak pasa genizkien gazteei, beren profil soziolinguistikoak ezagutzeko, eta bestalde batetik, espedizioak zuen inpaktu hori neurtzeko, espedizioaren aurretik, espedizioa bukatutakoan, eta espediziotik 6 hilabetera, ez? Apur bat epe luzea gora. Eta gero, hemen, hau oso interesgarria, iziokitarren egunerokoa martxan jarri genuen. Eskaini genien beren hausnarketak gurekin partekatzeko modu erraz bat, audio mezuen bitartez, eta lortu genuen hausnarketa horiek guri iristea, hizkuntzarekin lotutako hausnarketak noski. Eta, azkenik, talde elkarrizketak ere aurrera eraman genituen gidatutako, hemen hizkuntza arduradunaren papera berriz ere oso garrantzitsua, gidatutako talde elkarrizketak izan ziren, eztabaidak, eta gune seguruak gazteek beraiek euren testigantzak eta bizipenak partekatzeko. Urtero egin dugu 2021-etik 2024 ikerketa honetan, urtero osatu dugu txosten bana, eta hemen garrantzitsua da, batez ere 2021-eko eta 2024-ko eta 22-ko txostenek finkatzen dutela ikerketa. 23 eta 24an gehiago izan zen, datuen bilketa edo, baina finkatuta batez ere lehenengo bi txostenetan dago ikerketa bera, ez? Eta, lau txosten horietako emaitzen laburpen batekin, etorri gatazkizuena, eta aitorrek xehetuko ditu apur bat gehiago emaitzak, bai? Eta esango nuke oso zaila dela laburtetako emaitzak laburra adieraztea, hasteko tresna asko erabilirelako, bai kuantitatiboak eta kualitatiboak, eta hortik informazio multzo oso potoloa bildu delako. Ez dakit konturatu zeaten, baina guretzako gazteekin lan egitea ez da tontakeria bat, gazteek 17-18 urte dauzkaten tarte horretan erabaki asko hartzen dituzte, beraien bizitzetan aldaketa asko gertatzen dira, eta gauza asko finkatzen dira, eta Euskara Abenturak ere adin horretako jendeari eskaini nahi dio espazio bat hizkuntza mudantzak egiteko, hortik aurrerako guztia baldintzatu dezakelako eta gazteen ibilbide bilakaera linguistiko hori baldintzatu dezakelako. Hori kontuan hartuta, maitzen entresaka txiki bat egin dugu eta saiatu erakartzen hizkuntza mudantzekin eta gazteen ahalduntze horrekin lotutako lerroburuak edo emaitza nagusiak. Ikuste dituzue horko hiru borobiltxoetan, hiru multzo nagusi egin ditugu emaitzak aztertzerakoan, hizkuntza gaitasunarekin lotutakoak, hizkuntza erabilerarekin lotutakoak, eta jarrera, ideologia eta kontzientzia linguistikoarekin lotutakoak. Orden hori segituko dut, hizkuntza gaitasunetik hasiko naiz, hizkuntza gaitasunen inguruko emaitzak bildu ditugu, bai galdetegietako erantzuren bitartez, eta bai talde elkarrizketen bidez, eta gaitasunetik hasita, eta autopertzepzioetatik hasita ikusten dugu Euskara Abentura badela eremu bat, aldaketak eragiten dituena autopertzepzio horretan. Grafikoan daukazue urteka abia puntua zein den eta amaierako egora zein den, eta ikusten da erderaz hobeto aritzen diren gazteen kopurua edo bere burua horrela autopertzibitzen duen gazteen kopurua jaitsi egiten dela 4 urteetan, ikerketa egin den 4 urteetan, eta aldiz, euskeraz hobeto aritzen direnena edo biletan eroso aritzen direnena igo egiten dela. Beraz, honek bai ematen dizkigu pista batzuk, hilabeteko konbibentzia horrek ahalbidetzen duela norbere autopertzepzio horretan aldaketak gertatzea. Gaitasunekin lotuta eta galdetegiko emaitza horiek hautaketa bat egin da,
hiru aldagai gehiago ere ekarri ditu gona, maila hobetzen duela, euskararen maila hobetu dutela adierazten dute gazteen 85, 70, 80 eta 83,8 espedizioaren amaieran, beraz, gazteak konstiente dira ibilbide bat egin dutela, eta ez oinezkoa bakarrik, euskarari dagokionean ere ibilbide bat egin dutela, arrotasunari dagokionez, eta hau agian pixka bat identitatearekin erotuta egon daiteke, euskararen mailaz arro daudenen kopuruan, 72, 78, 82, baina badaude igoera batzuk, 7 puntukoa, 2 puntukoa, igoera kantzen baten ditugu, eta euskaraz aritzeko garaian, gazte batzuk, gazte askoren abia puntua da, ikastetxetatik, hezkuntzaren bitartez eskuratu dutenez, oinarrizko maila bat euskararena, erderetan, frantsesez eta gazteleraz, hobeto moldatzen direla, eta deseroso egiten zaiela euskaraz aritzea. Galdetzerakoan ea ez diren deseroso egon, 87, 70, 75 adierazten du, ez direla deseroso egon, aldagai honetan bai, antzematen dugula igoera potoloak. Eta horrek bai, erakusten duela, euskara tresna kamuts izatetik gazte hauentzako pasatzen dela erabilera izan dezaken hizkuntza bat izatera. Eta hor badagoela aurrera pauso potoloa gazteen aldetik. Aipu pare bat ekarri ditut, espedizioaren hasieran adibidez gazte batek komentatzen zuen, nahiago zutela erderaz egin euskeraz baino, beraien egunerokoan besteek sentiarazten zietelako haien euskara maila baxuagoa zela. Lotxa ematen ziela. Ez zutelako uste, beraien euskara ez zirelako izun legitimo sentitzen. Aldiz, beste gazte batek amaieran kontatzen zuen hobeto sentitu dela espedizioan zehar euskarari dagokionez eta haren erabileran, eta geroz eta lotxa gutxiago eduki duela euskaraz egiteko. Beraz, hizkuntza gaitasunean aurrera pausoak antzeman ditugu. Erdikoa da? Hizkuntza erabilerari dagokionez, 4 urtetan egin dira hizkuntza neurketak, klusterraren aplikazioa egokituta eta kontuan hartuta urtero ezin izan dugula informazio berdina bildu, klusterraren aplikazio horretan, nik uste bai azpimarratzekoa dela, gazteen jatorria aintzat hartzen saiatu garala, horretarako finantziazio eduki dugun urteetan. Hau da, 2 urtetan, hizkuntza arduradunak hilabete osoa pasa ahal izan du espedizioan, eta urte horietan datu hobeak edo osoagoak dauzkagu, horretarako aukerarik egon ez denean, hizkuntza neurketa puntualak egin ditugu. Aipatzen dut gazteen jatorria zein den, iruditzen zaigulako oso importantea kontuan hartzea edo jakitea, espedizioan parte hartzen duten 120 gazte horiek islatzen dutela Euskal Herriko aniztasuna, hau da, populazioaren arabera hautatuak dira, buruz ezaki, Nafarroak 14,5 baldin badauka Euskal Herriko populazioarena, gazten 14,5 Nafarrak dira, eta horrek laguntzen du islatzen Euskal Herriko aniztasun soziolinguistikoa, eta taldekatzak egiterakoan ere haien jatorria aintzat hartzen da. Ez dadin izan, gune euskaldunetatik edo arnasunetatik datozen gazteak denak talde beretan egotea, eta beste batzuetan gune erdaldunetatik datozena bakarrik. Taldekatzak egiterakoan aintzat hartu zen, eta ikerketak egiterakoan ere saiatu ginen aintzat hartzen, ikusteko zenbateko presentziak edo zenbat gazte, eremu euskaldunetako zenbat gazte behar dituzun, araua izan dadin euskaraz aritzea espedizioan. Laburbilduz, 4 urtetako neurketen emaitzak, esango nuke, lortu dugula Euskara Abenturan euskara izatea arau. Eta arau izate hori 180-90 gorako erabileretan islatzen da. Bai dagoela, urte batzuetan gora bera batzuk izan ditugula, aipatzeko moduko iruditzen zait, 2021an COVID-aren testingurari lotutako murrizketengatik espedizioa 2tan zatitu behar izan zela eta etzela egin hilabete osokoa, eta horrek 2 aldaketa ekarri zituela, alde batetik interbentzio denbora gutxitu zen, eta ez zuen eman hainbesterako, eta bestetik
Iparraldeko gazteek gehiago joa izan zutela Euskal Abenturara, ze normalean hilabete osorako etortzea iparraldekoentzako kulturalki zerbait zailagoa da, lan egiten dute udaretan eta 15 eguneko izateak mantzigun aukera iparraldekoa lehenengo aldiz kopuru esanguratsuetan egon zitezen, eta ordutik lortu da mantentzea presentzia hori. 2023an ingurune erdaldundu bateko gazte talde batek asko eragin zuen eta jaitsirak nabaritu genituen erabileran, baina puntuala izan zen eta oso mugatutakoa talde horretara. Jarrerei ideologiari eta kontzientzia linguistikoari dagokionez, Euskara Abenturak euskararekiko atxikimenduan laguntzen duela neurtu dugu, gazteek aitortze dituzte jarreretan lehen hitza euskaraz egiteko saiakerak, etorkizunera begira ere euskaraldian parte hartzeko, korrikan parte hartzeko, horrelako ekimenetan parte hartzeko nahia adierazten dute, eta konpromisoak ere bai. Aipu pare bat dauzkat, baina igual utziko dio Joni, eta gero hau denbora baldin badaukagu kontatuko dugu. Bai, eta bideoan ere jasoko ditugu batzu. Bueno, hemen labur Aitorren emaitzen kontua laburtzearen, bai lortzen dugula Euskara Abenturak arau izatea euskara, eta aitortzen digute gazteek nolabait hizkuntzarekiko jarrera positiboa sortu dituztela, ez? Orduan hori lortzen dugu. Bien, oso ondo Euskara Abentura. Lortzen dugu baita kontzientzia linguistiko hori indartzea eta hiztun moduan gazteak ahalduntzea, bai? Eta importantean nire ustez, talde dinamiketan edo egunerokoetan kontzientzia eta lotura estutzen dutela, adierazi digute, eta atxikimendu hori konpromisora pasa dela, ez? Eta hor dago gure ustez klabea edo giltza, ez? Atxikimendu hortatik etorkizuneko erabilera posible batera, ez? Eta bukatzearen, ematen diegu hori, euskararen mundurako atea zabaltzen diegu hilabete horretan gazte askori, baina iruditzen zaigu horretan laguntzen duela, eta agian zuetako askorentzat garrantzitsua izan daiteke edo baliagarra izan daiteke, laguntzen digu horretan gazteak, biltzen ditugun gazteak hizkuntza maila askotarikoa izatea. Hau da, zer esan nahi dut, euskalki erregistro gaitasun anistasun horrek hiztunen autoestima hobetzen laguntzen du. Eta gazte horiek berain buruan beste konfiantza bat dute espedizio bukaeran, ez? Hori nik uste badala klabe bat. Eta gure partetik, erronkei dagokienez, iruditzen zaigu datozen urteetan daukagun erronka handienetako bat, eta herrietan ere antzeko zerbait izango da, ez hitzaien formazioarekin lotuta dagoela, ez? Nolabait ezitzaile berritsuaren figura hori mantenduko duen, nazio ikuspegi bat emango duen, lehen aipatzen zuen Sarasuak baita, ez? Ezitzaile horiek formatzea eta talde hori egonkortzea. Eta hor ere badaukagu erronka bat, ari gara ikusten ezitzaileen egonkortasuna, bizizikloak laburrak direla, ez? Eta beste bari. Bizizikloa oso egokia izan da, ponentziaren bizizikloa agortu behar dago. Txalaber bat, mesedez. Igual, azkentsu bat edo... Ez, bideotxoa jarriko du. Da, 3 minutuko bideo bat, gazteen testigantzekin, eta gero galderei ekingo dugu, bale? Jo, azkeniko audioa bidali beharra, zeipena bat indiran. Izugarri askar pasazagit espedizioa. Nire ustez, Euskal Abenturaren gauzarik berezkiena da, dela leku seguru bat, euskaraz hitz egiteko, eta hemendik ateratzean ohitur hori jarraitzea beste batzuei bultzatzeko edo laguntzeko. Benetako altxo bat hizkuntzarenako eta ni bezalako gaztenako. Azkenean, erabilizan dut euskara eta euskaldun setitzea ez kanpotiaga nire egian. Euskal Abentura dela gune bat euskaldun sentiarazten zaituna. Sentitu ni neu izateko aukera eduki dudala.
jende berria ezagutzea, euskalki desberdinak entzutea, eta normalean erdera gehien bat erabiltzen dut hitz egiteko nire lagunekin taolan, baina orain saiatuko naiz euskara askoz gehiago erabiltzen. Biziki polita iruditu zait, eta iparraldean olako gune gutxi bada nire ustez. Oso pozik nagoela eman diazuen aukera honekin. Euskaraz hitz egiten ari naiz egun osoan. Egia da batzutan kosta egiten zaidala eta gaizkitza egiten dara, baina oso pozik nago saiatzen ari naizelako. Hori lotxari gabe, beldurri gabe, eta gehiago ikasteko eta hobetzeko gogo handiekin. Naiz eta hori guzia izan, beti euskaldun zentzen naiz. Eta uste dut Euskara Abenturak, edo bai Euskara Abentura espedizioak, sentipen hori azkartu duela. Espedizioa aukera hona izan da askontzat gehien bat, euskaraz lehen hitza edo euskarazko lehenengo pausoi ematea hoitzeko. Beste goza polit bat, bada, Euskal Herriko leku guztietatik datorrela jendea, eta orduan beste euskalkietan murgiltzen zara, eta hitz berriak ikaste dituzu, euskalki berriak entzute dituzu. Jo, askotan, ez nola pentsatzen Euskal Herriko hainbat txokotatik jendea ezagututa izango nintzela kapaz haiek ulertzeko eta erlazioak sendotzeko. Lagunak egin ditut, euskalki berriak ikasi ditut, entzun ditut, euskaraz egin eta entzun dut egunero, baita ere ikaz saiatu naiz hitz egiten. Euskaraz aritu naiz eta euskaraz kantatu dut, dantzatu dut, eta hori guztia. Bizituriz euskaraz, sinpleki. Euskararekin eta euskal munduarekin neukan harremana azkenaldian gutxiagora joan azela, eta uste dut berriro ere piztu dela hor ez dakit sugar moduko bat. Hau, aski hunkigarria atxeman dut. Orokorrean beti euskaraz hitz egin dut, eta horrek irakusten dit ere euskaraz bizitzea posible dela, eta ez dela ilusio bat. Azken finean eman dizkia lagunak, sortu diren harremanak. Jendea kristona da, oso jatorra. Biz izan dugun aguna hauetan ez ahazten, eta azkenean familia bihurtu gara. Jarri erdian badazpadan. Nik pentsetan eban ikusiko genduzela espedizinotik heldu barriolan, dutxau barik eta zikin daulan da zelako guapo da, zelako ondo danak. Benetan interesgarria, benetan beharrezkoa eta batzuetan Euskal Herria bizitzeko modu ezin hobea. Itaunen txanda zabalduko dugu, etxetik baldin badago baten bat nik hemen jaso biko neuke, eta zuetako baten batek ez dakit galdetu nahi dauen seme alabak bialtzeko matrikulazioa zabalik dauen, edo bestelako konturik, baina dudabarik iruditzen jat oso ekarpen interesgarria ezitzaile berritxuarena nazio ikuspegitik formatua. Hizkuntzen aniztasuna imaginau neike, antzeko esperientziatatik. Galderarik badekogu, hemen galdera bat. Mesedez, mikrofonoa hurbilduko dotzagu? Emoten dau arazo tekniko bat daukegula, igual, ne, hurbildu. Bitu, bestela. Mikrofono bila data osona. Nik bitartean... Bitartea laburra da, Udal teknikari horretatik nik uste zaila dela ere igual, Euskal Herri osorako zerbait nik nola ekarriko nuken ere udalera, nik uste hor badaudela osagai batzuk eta hiztun legitimo izateko euskalkien edo euskara mailen arteko nahasketa hori bizitzea oso garrantzitsua dela. Ez dakit, zuen herrietako hezkuntza ez formaleko eragileek ere lankidetzak osatzea igual haien gandik oso diferentea den gune soziolinguistiko bateko gazteekin. Eta azkena? Bale. Galdera, Antxe. Bueno, nik galdera edo proposamena edo noizko Euskara Abentura senior bat? Ara. Atzo jubilatu genituenak pasoan bidaltzeko. Bueno, hor, esperientziatik erantzungo dizut, galdera horri sarritan erantzun diogu, eta nik beti eman izan dut erantzun bera,
gu Euskara Abentura sortu zenean adinez kanpo geunden, eta erabaki genuen parte hartu nahi genuela, eta hasi ginen parte hartzen, begirale gisa, eta handik gerora elkartera heldu ginen. Beraz, eskua zabalik eta bidea zabalik dauke. Hezitzaile berritsuaren figura, premia dago, hasi gimnazioan hori bai, apuntatu ikasturtean zehar, eta erne pasealdi edarra emateko. Beste itaunik espaldin badago, uste dut, hemen itxi behar dugu, antxe beste beso bat. Labur, ulertu dizuet, ikertu zenutela, zenbat danak euskara jakinik, zenbat gazte behar zian euskaraz hitz egiteko ohitura zutenak, ez makurtzeko gero gaztelaniera. Ze proportzio? Neurtu baino gehiago hori, saiatu ginen zen, kontuan hartuta, urtearen arabera ere gazteen hautaketa aldatu egiten da. Gazteek parte hartzeko honetan lan bat egin behar dute, eta lan horren arabera, lan txukunenak edo, eskatzen diogun hori ebaluatzeko, Eusko Ikaskuntzari, eta Eusko Ikaskuntzaren puntuazioen arabera hainbat gazte aukeratu ditzakegu. 120, 125 inguru horretan. Lehenengo 2 urte horietan bai, saiatu ginela neurtzen, gazteen jatorriaren arabera euskara araua zen edo ez, eta nik buruz ez dakit, baina esango nuke erena zela gune erdaldunetakoa, erena gune mistokoa, eta beste eren bat arnasgunetatik zetozen gazteak. Eta kombinazio horrekin ematen zuen euskara arau izan zedin. Bai, nik badakit badagoela hor ere, beste norbait aritu izan da neurtzen, proporzioekin jolasten ze baldintz zein den minimoa, gure kasuan egin duguna alderantziz. Gu dauzkagun baldintzekin, proporzioekin ikusia betetzen den euskara arau izatea, ala ez. Eta gutxi gora berako hiekin bai, betetzen zen. Betetzen ez den momentuan, taldeetan, betetzen ez denean, edo begiz ibili eta eragiten saiatu, bai? Hor hezitzaile berritsuaren papera, eta hortan datza, ez? Igual, ari gara ikusten, hemen taldetxo bat daukagu ingurune erdaldunetik etorritakoa, edo ez, baina gazteleaz edo frantsesez ari dena, guazen hortara, bai? Eta hemendik aurrerako galderak, 12etan kafe orduan. Eskerrik asko mesedez, Euskara Abenturako ordezkariei, txalo berbatez agurtu daiguzan, eskerrik asko hiruroi.